Bueno, nik uste dut gu gaztiak ginenean Hondarribia arrantzale herri bat zen, eta ni txikitik beti uste dut garai hartako mutilak itsaso begira egoten ginela, ez? Alde batetik, gehizkona aitzak itsasoan ibiltzen zian, eta beste aldetik beti uriskinen ibilea, den almezetan, iskidetan, kamarrotan, o arrantzan, ez? Orduan beti itsaso begira izan dugu. Hori zein du, pues, garai hartako mutilak esonak itsasoan bukatu digula. Gero ja aldaketa bat etorri da, baina garai hartan ni nire errekordua beti itsasoekin zauen. Orduan nik ezateko itsasoa bezala profesionaltasun baten hasi nintzen lehenengo 12 urtekin, atxonakin, udaran. Lehorrien ibiltzen izen estudiatzen, baina gero udaran ibiltzen maila bakarrekin, berbeitan aitonakin. Eta gero ja utzi nuen estudioak eta 20 urtekin hasi nintzen ja profesionaltasun ja peto-peto aitan barkuan, Madre Guadalupen, eta hortik ja pues, jubilazio arte itsasoan ibili naiz. Bai, gu beti itsasoan gure atxonak eta aurretik ere bai, birra aitonak, aitak, osabak, lehengusuak denak itsasoan ibiltzen ziren garai hartan. Eta orduan gu itxeko barko ziun, tukutuku eta Madre Guadalupe eta hortik dator gure familian historia, ez? Itsasoekin lotuta. 20 urtekin hasi nintzen ja profesionaltasun bezala aitan barkoekin. 88an beste barko bat erosi zion Oriotik, Reina Maria, orduan familia pixkat banatu nion 2 vaporetan, eta orduan nire aitaken gaiatu nintzen puenten, Madre Guadalupen, aita jubilatu zen 95an, eta hortik aurrera beti jubilatu arte patroi egondu naiz. Gero etorri zen garaia barko berriak egiteko 2000ko markadan, intzigun tukutuku, gero ziziun biherren eskuko itxaseder, eta nik itxaseder egondu naiz patroi ja jubilatu arte. Federazioan, misi egondu nizen Hondarribiko direktiban, eta orduan eztabaida handiak egondu ziren federazioan, eta orduan gazte batzuk elkartu ginen Gipuzko mailan, baina beti naiz nik burua zen, beti atzian beste patroi batzuk. Gehien bat akordioa inuen Juanjo Santanakin, eta hariko arrantzaleakin, patroiakin. Arrantzaleak nik uste dut asko aldatu dela, ez? Gu gazien ginenean barkoak ziren okerrago, kondizioak ez ziren berdinak, orduan bizimodua zen pixkalatzago. Gero baita ere garai hartan Hondarribien neguan ibiltzen ginen bisibutan, eta bizimodu gogorra zen. Gero etorri zen ja paro biologikoa deitzen dena, eta neguan itxian, eta horrek uste dut nula meseda handia arrantzaleegei. Eta gehien bat hori, barkoak aldatu indire, barko berria ja beste gauz bada, naiz eta itsasoan egon behar, eta orduak hor egon behar, eta gogorra delik, ja kondizioak asko aldatu dire barko barruan, eta nik uste dut beti laguntzen dula bizimodu pixka bat hobetoko ematen. Nik izango nuke beti arrantzaleko bizimodua esan digula, eta orduan niretzat itsasoa esan du da dena esango nuke laboraltasuna aldetik, ez? Eman digu dena, gaudena garena hortik dator. Nik uste dut jende asko bizitzuketu dela itsasotikan, familia asko aurre atera ditugu, eta nik uste aldi horretatik pozik. Eta nik posiblea nuen, gertatzen badilike berriz arrantzale izango nintzen. Nik uste dut arrantzale izango dena betiko arrantzale izango da. Gertatzen dena batzuk igual ez dute barkua betiago, familiagoa eta segimento bat ez dute egiten horrengo hor, beti pentsatzen dut beti arrantzale izango naizela. Pero ni kasu honetan nola bai duten guan itsasontziak itxekuak beti gainean egoten zara eta zer izuten bezala beti ernenago zeo zer bali bada eta ze arrazok eta gauz. Itxasoko proiektua nik uste dut proiektu polita dela. Hor Miren Garmendia esan du da bultzatu duna hori, eta nik uste dut azkenean proiektu oso polita dela, porque gu beti egila da, arrantzaleak esan du gara beti bidatu digu barruraka. Gu itsasoa eta itsasoa. Itsasotik kanpo, igual ez digu transmititu zerren itsasoa ondo. Proiektu honek egiten duena da, ireki sozialari ikustea nola dagoena itsasoa, zer den itsasoa, ze bizimodua den,
ze garaian dauden, eta nik uste dut aldi hautatik proiektu oso polita dela. Eta gainera uste dut oso ondo mandula birenek, nik uste dut merezi dula, eta eskertzen diot induen lan guztia, porque arrantzalientzat mesede handia da holako proiektu bat. Bueno, ja, zorionak irabazitako sarionengatikan, baina batez ere arrantzan mundua hobetzeko eginiko lan guztiatikan azken urte guzti hauetan, eta jakin ezazun ez da eskutan azalik gabe geratu, izan zela oso polita itxasaderren pasatako gudaura. Bueno, premio honekin ere bai itxitzen duzu etapa bat, espero dugu premio honekin eguna asko disfrutatzea, eta hemendik aurrera irekitzen den etapa berri hau ere bai, asko disfrutatzea merezi duzulakota. Jakin duzu, guan txipirulera txiki bat erosi, gu gustora joango ditugu guandikan arrai eta txipiroi freskoak, eta hori, nire bidura egon nintzen, eta gustora joango naiz tarteka larunbako izan batian zurekin. Eskerrik asko ja, musu bat, eta zorionak egunaz. Zorionak Eugenio, ondo pasau, campeón. Zina ere gustatzea. Arrantzale hono dela, demostratu dela, da beste lehen guzu bero bai, hildo jandarak, itxasoik dira Manolo eta Miñardo eta Eugenio uno arrantzan. Bueno, Eugenio, itxasun hasi izenean, alkarrekin lan eginikoen. Eta gero beste barku karri nigunean, pues esperientzi polito bat pasatu nuen, ni bentsi bai. Eta bueno, egun hona pasa, eta zorionak, hiloa. Zorionak Eugenio, seguro ama arro dagola. Zorionak Eugenio, arrantzalia bai, baina nanai ere bai, zorionak. Hermano, el que vale, vale y el que no al turi, zorionak.